Gaur, Euskal Zinemagintzako ahots berezinetako bat etorriko da sukaldera. Bere azken filma, Aro Berria, arrasto potoloa uzten ari da. Irati Gorostidi da eta gaur gurekin izango da gozogintza egiten. Kaixo lagunak, eguerdion eta Irati Gorostidi, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Dena ondo? Bai, Gaur zitxaren martxan egiko dituzu, ezta? Bai. Zure lehendabiziko luzemetraia aurkezten da. Bai, Eta? zinemaretotan. Ze, Aro Berria, ze topatuko dugu bertan? Ba, gauza asko, egia esan uste dut badela esperientzia interesgarri bat ikusleek biziko dutena. Ze oso pelikula sensoriala da, eta, bueno, ba, bidaiatuko dugu 70. hamarkadako amaierara, 80. hasierara, Euskal Herrian, langile mugimendura, eta gero komunitate batetara, mendien artean, hor jende talde bat ikusiko dugu, bueno, esperientzia nahiko bitxiak bizitzen. Bikain. Bueno, Laizter, galdetuko izizu gauza mordo bat, hor sartuko gea, aldeunda Navarro baino, Dana ez kontatu, zertikan gaur bertan estrenatzen da, Bai. eta gero jendia zinemara, jun behar dikuste, ez da? Hori da. Bueno, sartu behar dugu, harra jendiai, bertara juteko, eta badakit ere bai, tabakaleran zaudera, erakusketa batekin, ez da? Bai, baitare erakusketa dagoan ikusgai, pelikularekin oso lotuta dagoena, pelikulako materialak, bueno, rodajean filmatu genituen material batzuk eta pelikulan ez direnak sartu, baina baitare oso interesgarria direnak, ez? Nere ustez komplementu oso ona da, pelikularen komplementu oso ona. Bikain, zuz no jun behar da aurrena zinemara, edo aurrena jun behar tabakalera, o zein da... Ba, asko galdetzen diate, baina egia esan uste dut bi aukerakonak diala. Bai, ze azkenen agian tabakaleran modu imersiboago batean sartzen gara hor espazio batetan zeinetan jende asko dagoen dantzan eta alako prozesu katartiko batetan eta gero kamerara begira ikusten ditugu aktoreak kontatzen nola izan den bizipen hori. Bai pertsonaien aldetik, baina bada baita ere pixka bat agian registro dokumentalago batetan filmatutako materiala. Eta bueno, horrek ematen dio pelikulari beste dimensio bat, baina bai lehenago bai beranduago uste dute badela... Eta hau da nahitena izan bitartean, sukaldatzea tokatzen zaizu? Badakazu denboraik edo... Ba, egia esan asko gustatzen zaizu sukaldatzea, baina azken bolan ez dut eukitzen denbora asko. Gozogintza emate jozu? Bai. Gaur bi kremetako pila ingo deu, eta aldi berian, aldeun dena atea, irakurri. Bueno, lagunak eta Irati, garatuko izuet pausuz nundik noebiliko gean, errez eta hoiteko garaian. Esan duen bezala, opiltxo bat ingo dugu, pastela bat, eta ingo dugu bi kremakin. Txokolate eta krema pastelera, krema berdinetik ateako ditugu. Eta osagoiak hauek dira. Hemen dakau gurina, azukre, almendren irina normala, arrautza, kanela pixkat eta kakaua. Eta honekin ingo dugu oinarria, kebrada esaten dana, gaietatxua. Gaieta hoiteko, gero txilarrezko papela jarriko jo, bueno, behin reposua eukita gero, luzatuko deu, bertan jarriko deu, txilarrezko papela jarri, gainen txitxirio batzuk gehiagi esarrotzeko, laberatuko deu, eta gero, behin laberatuta da honean, bi krema jarriko iski jo, eta garrapinago batzuk. Krema pastelera iteko, hemendikan erabiliko ditugu bi arrautzak, hemendik bakarrik gorringok, eta nahastuko deu, arto irina eta azukriakin. Beste alde batetik ingo deuna da, esnia, vainilakin infusionatu, vainila zukoa da, berez hori ez du gehiagin infusionatu behar, adarra izango bazan bai, hori aldeu. Esnea bota, edo gero bestela nazketan bota eta listo. Eta gero ingo deuna da, hau, bitan banatu, eta batik txokolate jarriko jo. Txokolate jarriko jo, eta ingo dituguna da, bi krema lortu, bat txokolate duna eta bestia gabe. Gero, manga pastelera baten sartuko dugu, gaietan gainen jarriko jo, eta ingo deuna da hemen urrekin garrapinatua. Ura eta azukria lapikon jarriko dugu, irekiten hasten danean, botako ditugu bertara urrak,
huelta eta huelta eta huelta eta huelta eta huelta, eta hori karamelizatu, garrapinatu, eta horiek gainen botako iski jau, eta gero berde pixka jartzeko menta ostotxoa jarriko jo. Ados? Oso ondo, zitxura. Bueno, itxura ona. A ber, earki ateatze zaigun. Pelikula bezain hona ateatzean. Bueno, hemen ingozuna da nasketa, bale? Eta nasketa eman zu bola hunditxo bat, eta bol txikitxo bat zuringok botatzeko, bale? Orduan, hemen jarriko dituzu zuringuak, eta hemen 5 gorringuak. Behin gorringok bertan daudenian, botako zuna da azukre, artoirina, eta 2 arrautza oso, bale? Vale. Hemen gorringoak, Bai, hor gorringok. Eta emango izu bariatxo bat ere bai, geho dena nahaztuteko. Bale, hoi zure kontu. Eta ni, hasiko nahi zorea prestatzen, bale? Primeran. Bueno, kontatu, aro berria, film luzia, aurrenengua, aurkeztu zenun Donostiko zinemaldin, da, kiston arrakazta, ez da? Bai, egia esan sorpresa ederra izan zen, gaina oso polita izan zen Donostin aurkeztea, ze, bueno, aparte dela zinemaldi bat oso garrantzitsua mundu mailan, hemen etxean aurkeztea pelikula lagun artean familiakin eta izan zen oso berezia, oso unkigarria. Eta gainera hori, aipamen berezi hori ez genuela espero, eta bueno, beti da kriston sorpresa, ez? Zene izan zan aipamen berezia? Epaimaiarena. Bai, zaurri izaten da bai publikona, o epaimaiena, o desberdinak izaten dira, ez da? Bai. Epaimaiak, pelikula aurkeztu zen zuzendari berriak deitzen dan sailean, eta epaimaiak eman zion aipamen hori, bai. Ona. Eta, leheno aipatu dezu, 70. hamarkada bukaera 80. hamarkadako filma dela, ze topatuko dugu bertan? Ze kontatzen dezu zehazki? Pelikularen abia puntua da, ikerketa bat, garatueten azken ia 10 urtetan. Denbora asko daramat proiektuenekin eskuartean, eta hasi nintzen, ni banekien ere gurasoak bizi izan zirela komunitate batetan Nafarroan, ni jaio baino lehen, eta pixkat beraie galdezka, eta hor nire aitak eman zian liburu bat, eta liburu horretan zeuden argazki batzuk. Komunitate horretan ateratako argazki batzuk. Da komuna hippie bat, buruan eukitzen dugun irudi hori komuna hippie batena. Komuna hippie bat, eta hor dana antolatzen zen dutela, o antolatzen zutela, ez da? Hori da, bai, nik ez ez ezagutu komunitatea zuzenean. Bale, zuetzean bizi izan. Ez, ni jaio baino lehen gertatu zen hau dana. Eta, Ze komuna hippie izan, hori Nafarroan esan dezu, ez da? Bai, Nafarroan egontzen Lizaso, herrian. Bale, ja ez du existitzen? Ez. Zerbait gelditzen da? Ez da ezer geratzen, ez desagertu zen. Eta, hori, 80. hamarkadan han egontzian, Lizason, 85 arte edo gutxi gora bera, gero Kataluniara juntzian. Bai. Eta, gauza da, ni hor galdezka, gurasoi galdezka, nereitak emantziala liburu bat. Bertan imprimatutako liburu bat zeba zeukaten imprenta bat, eta, liburu horretan agertzen ziren argazki batzuk. Eta argazki horiek izan ziren proiektuaren abia puntua, niretzat argazkiek izan ziren oso harrigarriak, zean agertzen ziren jende pila bat, karpa baten barruan, dantzan, edo, erdi ekstasi, erdi trantze egoera batetan, batzuk erdi biluzik, eta niri horrek, arreta ituzian, ikaragarri, ez, imaginatzean ere gurasoak eta beste gazte batzuk, bazien, denak frankismo garaian jaiotako gazteak, eta frankismoa karrik ezagutu zutenak, eta justo momentu hori, frankismoa maituta justo segituan datorren momentu historiko hori, eta hor sartu ziren bilaketa prozesu horretan, ez? Eta probatzen teknika hauek, arkoiris komunitatea oso ezaguna egintzen. Arkoiris deitzen zan? Hori da. Eta zertan dedikatzen zian, bakigu, gero bizimoduare bai atera berko zuten aurrea, ez da? Edo ez dakit, holako komunetan bai iten dute, ez dakit, holandez berdinak, edo ez dakit, opilak inda kanpoan saldu, edo arotzak dira, edo danetik egoten da hor, ez da? Bai, danetik zegoen, baina oso ezagunak egin ziren, eta beraien diruiturri nagusia izan zen, bertan eskaintzen ziren ikastaroak, ez? Ikastaro mota ezberdinak egiten ziren, baina pixkat pelikula zentratzen da ikastaro batzuetan zeukatela pixkat asmoa edo gorputzaren eta emozioen muga gainditzea, ez? Nekearen bitartez eta teknika ezberdinen bitartez, hausnarketa tekniken bitartez, eta hor sartzen ziren hori, nolaiteko
trantze edo katarsi kolektiboetan, ez? Jende talde handietan. Trantz esaten desunean, zen etortu zaiz hor ja, ez dakit. Belar berezik hartzen zituen, edo... Ba ez zuten horietara drogarik... iristen zen, zego oso... Eske itxura hori dauka, ikusten dituzunean irudiak, badirudi zerbait hartu dutela, baina egia esan ez zuten drogarik erabiltzen. Igual ez tezu dena kontau. Bai, oso ondo ikertu dut, Eta gainera pelikula egiteko ere ondo ikasi behar izan. Ze pelikulan ikusten diren irudiek ere irudikatzen dituzte egoera horiek. Eta arnasketaren bidez, mugimenduaren bidez, eta beste teknikekin egiten zuten, eta hori oso harrigarria da, ez? Nola, teknika horiek erabiliz eta baita ere, alden olako egoeretara iritsi. Eta adibidez, bertan, zuk hau dena ateatzeko, pentsatzen zure gurasoen laguntza izan dezula, baina elkarrizketatuko zinitune bai bertan bizi izan zian jende mordo bat, ezta? Bai. Osea, ni hasi nintzen nire gurasoi galdezka, baina gero beste jende asko ezagutu dut, eta baita ere oso garrantzitsuak izan dira beste material dokumentalak, ez? Garaiko publikazioak, baita ere garaiko prentsa, agertu zen aldizkari, telebista, oso ezaguna izan zen. Gaur egongo da barruko informazioa, baina gero kanpotik ze ikuste zen ere bai, ezta? Askotan ez zala parekoa izango, ezta? Ez, seguntze medio eta seguntze nork begiratzen zuen, batzuentzat bazen komunidade utopikoa, beste batzuentzat sekta bat, zeuden hor ikuspuntu desberdin asko. Eta, pelikula badauka beste parte bat, osea, ez da komunitatean hasten. Pelikularen hasiera da langileen mugimendua erakusten du, bidebietako lantegi batean. Ikusten ditugu langile batzuk bilduta 78. Urtean. Eta hor erabakitzen ari dira, ea sinatuko duten hitzarmen bat, metalaren hitzarmen berri bat, edo ez. Eta hor aurkezten dira pelikulako protagonistak, esan dezagun, ez? Osea, oso pelikula kolektiboa da, pertsonai pila bat ditu, baina badaude batzuk, 5 lagunen talde bat direla pixkat protagonismo gehien daukatenak edo. Eta hau guztia, leku berian grabatu ezu, areaino juntzea, hango historia, ez dakit, lurrak eta guniak eta ez dakit domok zeuden edo lako gauzako martxan zeuden, han daude, o montatu behar izan dituzu edo... Komunitatea irudikatzeko Araban grabatu genuen, naiz eta Nafarroan zegoen jatorrizkoa. Eta dena sortu behar izan genuen, osea, hango aurkitu genuen edifizio bat nahiko antzekoa zena, jatorrikoa zen monja batzuen konbentoa. Eta, jatorriko... Baina gaiek monjakin etzekain zerekuzik, ez da? Ez. Ezekaten, alokatzen zieten monje, eta nik uste du monjak agian ezekitela. Eta monjikan da etzeo nolako ikanan? Ez. Eta nik uste dut hori monjek ez dutela jakingo zertan ari ziren hor gaztetalde hau, ez dakit zer kontatuko zieten monjei baino. Eta gaztia esaten zunean, zertzen, jendea oso gaztia, o jendea adin gehiokin ebazeon edo... Oso gaztiak zian. Nere gurasoak, nere amak igual 30 urte inguru, nere aita pixka gaztetxoagoa, eta zegoen jendea hori 20-30 tarte horretan, bai. Sartuko zinean zugolako batien? Ez dakit. Arkoirisen agian ez, baina bai erakartzen hauela asko komunitatean bizitzearen proiektu horrek, ez? Igual... zakite iritik kanpo edo laguntalde batekin. Agian ez modu hain komunitarioan dena partekatuz, igual bakoitzak bere espazio pribatu eukita ere, baina igual iruditzen zaite izan aldela oso modu polita. Eta dana partekatu zetezunean, ze partekatu zen? Dana? Osea, danak elkarrekin bizitzen zian? Danak elkarrekin bizitzen zian, gainera igual baita ere saiatzen zian, maitasun askea ditzen dena edo, ez? Baita ere olako komunitateetan osoikoa izaten zen baskapen sexualaren inguruko lan hori. Orduan oso zentroan zegoen sexualidadea eta sexualidadea baita ere hori zegoen borondatea eta apurtzeko sexualidade tradizionalarekin, familia tradizionalarekin, pixkat,
Gainera, hemengo kasuan frankismotik etorrita, nahi zuten pixkat jaso zuten guzti horrekin apurtu, ez? Eta horregatik protagonistak ere sentitzen dira pixkat erakarriak olako komunitate batetara daukatelako gogoa probatzeko gauzak egiteko beste modu bat, ez? Eta ekonomia ere partekatua zen, hau da ez zeukaten jabetza pribaturi, Dena denontzat. Bai, dana denontzat. Hengo zan baten bat gehiago ematezuna bestia baino eta holako beti ez da. Bai, baina esan dezagun beraiek esaten zutena edo... Liderrak zeuden bertan adibidez? Bai, zegoen. Jerarkia bat zegoen ere bai? Naiz eta zuk ikusten duzunean publikazioa beraiek egindakoak eta hola, beraiek esaten duten ezetz, baina gero nik, ikertu danean eta ikusi dut nola, azalaratzen dira gauzak, ez da? Azalaratzen dira, eta zegoen figura bat, zela holako guru bat edo lider bat komunitatearen barruan. Eta zuz, noiz jabetu zinen hau guztiataz? Noiz enteratu zinen hau gertatu zala eta zure guraso? Noiz kontatu zizuen? Ni banekien, etxean beti entzun izan dut, bakizu. Hone xegotako dugu. Bale, oso, no? Nastukoet? Bai, nastu pixat. Beti jakin izan dut, baina gauza batzutan etxean dakizkizunean, ez dezu galdetzen. Eta noaino dakizun, noaino kontatzen zuen igual, ez da? Hori da. Eta orduan momentu baten, duela 10 urte edo hasi nintzen galdetzen. Eta galdetzen hasi nintzenean... Nola eta esatu zitzaizun besteko kuriositatea hori? Ez degoratzen zer, nolatan edo izan zen, zer izan zen nola bia puntua, igual, galdera inusenteren bat izango zen hasiera batean, eta gero hor aurkitu nuen zerbait oso harrigarri egin zitzaidana, eta hortik aurrera, hasi nintzen galdezka, eta goratzen naiz gurasoekin eta baino grabatzen nitula elkarrizketak. Osa, neukan asmoa egiteko proiekturen bat hortik abiatu. Hone, mamila ateatzeko, ez da? Hori da, bai. Bueno, hemen, jarri deuna da ez nia goxatzen, geho irekiten dunean honekin elkartuko dugu pixka, dena rapatuta bertara gota eta krema prestatuko dugu, eta hemen ikusi zuen gaietatxoa prestatu deula, eta nola, izangoa kremare bai, bi kolorekin, bat txokolate duna eta bestia naturala, ingo deuna da hemen bai, marmolantzeko bat lortzeko gaietakin, behitu hemen adibidez zulotxo bat iteo eta kakao pixka sartzen dut, hemen huelta baten mateiot beste kakao pixka sartzen dut, eta hemen bestaldian hori bai, huelta mateiot, eta kakao pixka sartzen dut. Eta horrela lortuko deuna da, gero marmolitxurako gaietatxo bat. Ados? Hau utzi behar deuna da bain hemen, reposo iten, hau honea, ia dena prestatuta dakau, urrengo urratzak emateko, eta egingo deuna da, irrika gluten frira jungo geha. Eta bertan ningo izkigue, turroitxo batzuk ikusiko zu, hauek etxian iteko aproposa. Oazen ikastea. Kaixo Joseba, ni Ainara Basolo naiz, irrika gluten fritik, Arrasatetik, eta egun berezietan gaudenez, errezeta bikaina ekarriko dugu. Turroi txikiak. Joseba, hementxeak hau gure osagaiak, eta 3 osagaiekin egindako turroi txikiak egingo ditugu. Praline erako turroi klasiko bat da. Hemengo osagaiak dia txokolate beltza, txokolate txuria, eta hemen almendra krema. Eta gero apaintzeko hementxeak hau mugurdi liofilizatua eta almendra txikitua. Hasiko gara elaborazioarekin, eta elaborazioa oso erresa da. Txokolate txuria, kremarekin nahaztuko dugu, eta sutan ipiniko dugu. Errezeta honekin etxean hasi nintzen, semeak eta biok, zer egingo dugu, eta errezeta hau sortu zen. I+D guk etxean egiten dugu, eskuz esku, semea eta biok. Krema urtzen danean, moldetara pasatuko dugu, eta gero izoskailuan sartu dugu gortu arte. Turroi hau oso berria da, badakizue ni beti inobatzen ibiltzen naizela, eta bi zaporetako turroia. Semeari txokolate txuria gustatzen zaio, niri beltza eta biak elkarrekin turroi hau sortu dut. Zuek nahi izan ezkero etxean ere egin, da oso erraxa, osak animatzen zaituzte eta zuek ere etxean egitera. Turroi desberdinak egiten ditut, pralinesko turroia, almendrarena, naranja txokolatearekin, eta baita ere egiten ditu polboroiak, txokolateskoak, almendrazkoak, erregerroskoiak ere hortxe daude, bai boniatoarenak eta bai birriotxarenak. Gure produktu izarra boniatosko erregerroskoia da, bai kremarekin, atarekin o trufarekin beteta, beraz, zuentzat aukera zabala dugu.
eta txokolate beltzarekin berdina. Txokolate beltza almendra kremarekin nahaztuko dugu, sutan ipiniko dugu, eta gero moldeetara pasatu, eta apaindu ingo dugu almendrarekin eta mugurdiarekin. Osgailuan sartuko ditugu, eta gure turroi txikiak gertu egongo dira. Gure produktu guztiak web orrian daukazue, eta nahi izan eskero enkargatu, salmenda puntuetan, eta bai etxeetara ere bialtzen dugu web orrian, zuek daukazue karta guztia zuen eskura. Eta formatu desberdinak ematen ditut aukeran, bai turroi txikiak, turroi handiak, ertainak, zuen eskura, eta zuen gustoko. Bueno, Joseba, hementxe gure errezeta, turroi txikiak, dena gertu, gabon hauetan gozatzeko. Hurrengo batean, beste errezeta bikain batekin etorriko naiz, eta agur, irrika gluten fritik. Hau, Painara, mila esker, eta zer turroi eharrakin dituzun gaina hola rasiokuak, Horrekin ezintza, arratu, bueno, bosto zeijan eskeo bai. Bueno, egia zan, etxen diteko, aukera eharra eman dezu, eta hola danok dazkau, etxen indako turroiak gero, norbeak indako gauzak beste zaporeo daka, ez da? Eta badakizu zer dakan, badakizu osasungarria diala, azukar pixkat eta baina gehiagi jangabe bili eta listo. Bueno, urren arte, Ainara, bersarka da hundi bat, jarraitu goxatzen da, goxatu arazten. Gurean jarraitzeko ikusezu bolatxo hau, ozgailuan eukideu, golpetxo batzuk emango eskiot, irin pixkatekin espeatzeko, arrabolakin luzatukoet, betzan jarriko deu, eta laberatu ingo deu. Hemen ikustezu ja, lurruna badatorrela, betu pixkat honea urratuko izut, eta hola, erresago ibilko zea, bira eta bira ibiltzeko. Hemen inbiar deuna da, itxoin pixkat aurrenengo burbuliak atearte, bale? Behin, aurrenengo burbuliak ateatzen dianian, ingo zuna da, erdila bertara bota, hola, dena ondo nazten dezu, ondo harrapatzen deudana, eta bertara botatzen du. Ados? Eta gero hemen, bueno, horrekin naztu, bota, eta gero dena harrapatzeko nabazu mingainakin harrapatu guztia, bale? Eta gero, emango izutena, zea horia, loditzen danian, esan deuna, bilagako isi zuten hemen prestauta. Eta ingo deuna da, erdila atea, eta gero ja, zua itxali, eta zua itxalita dakaula, beste erdilei txokolatea botako jau, eta naztu ingo deu, eta, txokolatezko krema prestatuko dugu. Ados. Bueno, ni hemen, aurrena golpe batzuk edo momentut, zeatik anau, ozgailuan egon da denbora desente, zertakit, ostutzeko eta gero erresago luzatzeko. Eta gero egiten detena da aurrena, golpen bitartez, aurrena igual du pixka buskatzea. Behin golpe batzuk eman, gero ondo bildu, eta gero luzatzen hasiko geha. Bale? Eta aldi berian, gauza gehiago kontatu behar dizkiazu. Ados? Igual hau ja, ez? Nola ikustezu? Bai, behitu, a ber, igual pixkat energia gehiago mango jot, irekiten azteko. Baina bai, ja notatzen da, bai, aldezu. Ona da, desinte beru dotia. Bai? Zeatikan gero, botatzezunean hueltan, gillo kostatuko zaizu, irekiten hasi arte. Orduan, guain lehen dagoizko burbuliako la fundamento gainezka ez utziten, bale? Bale. Bueno, casting egiteko garaian. Bai. Nola moldatu zea? Guraso lagundu izu ere casting egiten? Bueno, gurasoek ez, baino komunitatean ibilitako beste pertsona batzukola ezagutzen ju naizenak, bai, batek lagundu dit, bai. Eta gero, bueno, ukitut casting zuzendari oso onak, Marina Suarez eta Adobo Phil, eta Kriston Lana intzuten. Ze azkenean guk ez genituen bilatzen hainbeste aktoreak, badaude baitare aktoreak, zinean ibilitako aktoreak, baina gehien bat, bilatzen genuen jendea, ja, zeukana nolabaiteko interesa edo konexioa pelikulan agertzen ziren gaiekin eta lan egiteko moduekin ere bai. Ze lan egiteko moduak nahiko bereziak izan dira pelikulan, osea, ez zegoen dena oso idatzita, edo bazegoen idatzita gidoian, baino asko aldatu dugu baitare pelikula egin dugu neurrian eta... Pelikulak bai hola iten dira, Ba, aldira hola egin. Bai, Bai. Orduan, nik egiten nuena zen ikerketa, nik garatutako ikerketa guzti hori eta material historikoiek danak, beraiekin partekatu, eta elkarrekin ikertzen genituen, edo sakontzen genuen ikerketa horretan, eta egiten genituen eztabaidak, badaude sekuentzia asko direnak,
talde sekuentziak, pertsonai asko daude hizketan, eta horretarako egiten genituen improvisazioak, improvisazio horiek filmatu, eta... Isildu ara zuertzen nion asko jendia, olako... Ba, Zatik, ez. hor danak bat eitziten duenean Ja. ez da erresa izaten, ez da? Ez, baino errespetatzen Errespetatzen zuten. zuten. Eta gainera hori zinean ikusten duzunean olako Bere elkarri xarma daka. mozten, eta, bueno, ematen dio saltza. Osea, Ono. que gustatzen zaio baita. Zer ere. ritmo topatuko dugu pelikulan? Ba, bueno, esango nuke, badaukala ritmo berezi bat, ze kontatzeko modua nahiko berezia da. Ui, igual hau botako, ez? Bai, Orain oain bai. Orain bai? Venga. Badakazu, bota horrea, Erdia. erditia, ondo harrapatu dena, eta dena barroa. Eta gero bai, huelta eta huelta ibili behar zehala hemen, oso garrantzitsua da. Vale. O bexamela bat iteko garaian bezala. Ez bestela barrukaldeko peatzen hasten dira, eta gero Claro. treskantza etortzen dira. Eta behin ja, irekiten hasten danean lana pixkak join behar deu, baina ja zua jetxiten deu. Vale. Vale. Oso ondo. Ba, hori, erritmoa. Bada, nahiko berezia, azkenean esaten nuen bezala, ba, markatu duena pelikularen egitura eta pelikularen erritmoa bera ere izan da asko lan egiteko prozesu hori, ez? Zeinetan egin ditugun ba, ensaio asko aktorekin eta berriatzi den gidoia asko ensaio horietan. Eta, bueno, ba, badauka punto bat, ba, igual ez dena oso narratiboa pelikula. Eta honekin, bueno, nahiko ondo junda dana. Bai? Bai. Nahi duen esan honekin harrapatzeko Ah, bien gaina. honekin Baina lehenengo. nazten mazu barillatxoakin hobeto. Hobeto, bale. Bai. Primero. Urdun esan dezu ez dela oso narratiboa izan. Ez da oso narratiba, edo gutxinez narratibo bezala ezagutzen duguna edo agian izaten da normalean, ba, bueno, protagonista baten ikuspuntua gaientzen da gehiago, normalean ez, edo badago, eta protagonista horrek, ba, bueno, ba, badaude olako oztopo desberdinak bere bidean, eta hor, ba, transformazio prozesu bat, ez? Eta kasu honetan, ba, pelikularen egitura badago oinarrituta, ba, material historiko horietan guztietan, nolait nik banituen ba, irudi desberdinak nahi nituenak pantailara eraman. Irudi horiek ba, bazetozen alde batetik argazkietatik, osea, jatorrizko dokumentaziotik edo irudi horietatik, baina bestetik ere ba, kontakizunetatik, ez? Egoera desberdinak, niri interesgarriak egiten zitzaizkidanak, eta horiek nahi nituen ba, hori, pantailara eraman, eta gero badago parte oso garrantzitsu bat pelikulan, direla ikastaro horiek, ez? Komunitatea esaten nuen bezala. Bai, hortaz bizizar, hortaz... Bai, oso famatu egintzen horregatik, eta orduan, ba... Ze topatzen, ze ikastara motazian. Ba, ikastaro horietan, hori, jendetalde handiak sartzen ziren alako katarsi egoeretan, ez? Bai. Arnasketaren bidez, mugimenduaren bidez, dantzaren Eman bidez... igurra, Bai. ja itxaldo izutzua, azkenen Oso ondo. konbenio emango jo, hori da, eta bota erdila honea. Eta orduan hor bertan, ikusiko deure ikastaro mota ematezian, eta... Bai, eta ikusiko ditugu, eta sekuentzia horiek badira, botakoet? Bai, bota, erdila. Zuk esan, Bai, Bai. nahiko. Vale. Eta hemen txokolatea, ez da? Eta guain, txokolate bota, eta jarraitu barilla txokin. Hemen jarriko etena da, azala bat jarriko jot papel plastiko txuana, ez ateratzeko azal hori ikan. Vale. Ondo. Eta sekuentzio horiek zergatik dira inbereziak. Ba, bueno, alde batetik iraupenaren gatik, ez? Badira oso sekuentzia kontemplatiboak, zeinetan ikusten ditugun pertsona talde handi bat, ba hori, alako bueno, egoera nahiko berezietan sartzen, ez? Eta gero badago bi sekuentzietako bat baita ere ba, sexuarekin lotutakoa, ba, pixkat askapen sexualaren eta sexuaren representazioarekin lotutakoa, ez? Eta hor ikusten ditugu ba, olako ariketak egiten, ba, bueno, eta haien artean, bueno, ba, olako egoera sexualetan sartzen eta bar. Eta badira oso luzeak, oso kontemplatiboak. Eta hau guztia egin baino lehen ere bai, intzenun laurmetrai bat, ezta? Bai. Antzeko Bai. zerbait da? Edo jarraipen bat da? Edo lebai komenigarria da laburmetraia ikustia
luze metraia baino, ja berandutxo da, ez da? Zatik Bueno, ja... bai, egia esan, norbaitek interesa baldin badauka, bai ondo egon daiteke, egin dituen 2 laburmetrai proiektu honekin lotuta. Alde batetik kontadores, uste dute hori dela aipatzen ari zeana, Bai. kontadores, ja egin nuen aro berria buruan neukala, osa gidoia bazegoen erdidatzita, eta nire ekoizlearen ideia izan zen, Leire Apellani zen ideia izan zen, hartzea, nola nire lehenengo luzea izan behar zen, eta nik neukan esperientzia pixka, baino dokumentalean gehiago, fikzioan ezain beste. Eta orduan, berak proposatu zian, hartu gidoiaren parte bat, eta egin dezagun labur bat, eta horrela, zuk hasiko zara garatzen lan metodologiak, lantaldea ere bai, hori hasi ginen lanean, lantaldearen parte handi bat ja kontadore zen, aro berrian dagoen lantaldearen parte handi bat ja, kontadore zen bazegoen, orduan elkarrekin daukagun lan egiteko modu hori ikerketan oinarritua dagoen ez eta bar, oso ondo etorri zitzaigun. Ondo. Bueno, ire arki dakau ja, bota bertara. Vale. Kusezu, ja zua itxali taseola, eta ze ondo moldatu gehan, Bai. Zatik, zua oso beru alimau, txokolatere erreita, eta gaina peatzen hastea dena. Claro. Hone, guain, meneo bat emango jo gorrela, Dena bertara bota. Gero kontatu, zeu zein nona, Bai. Txokolatia gauze garra da, Bai. Tamainan, launak, tamainan. Bueno, hau listo. Galletatxoare bai laben sartu deu. Eta ingo deuna da, beste reporte bat ikustea jungo gea, bale? Oso ondo. Amaiana jungo gea, eta gaurkoan dator, gabonak ja hemen txedazkaula, nola gure maiak txukundu, nola apaindu, eta beti behakin ikasten gaude, eta guazen bere gana, guantxe gaude bueltan. Hau txiko ditut ondo ostutzen, gero mangatxo batean jarriko deu, eta gero hasiko gea, pastela montatzen da, garrapinatu egiten ere. Ados? Oso ondo. Guantxe arte. Eguardion Joseba, Amaia naiz, zautzen hauzteia, naiz barnei zinatzaile eta hau da Amai Estudio gure askotxiko ofizinie. Eta gaurko hontan, Gabonetako masei buruz hitz egingo dugu. Gabonetan garrantzitsunak Gabonetako afasek izeteia azkenien, bazkai da afai horietan puntatzera familio zue eta bat itxe deun momentu edi ez, alkarrekin oteko. Eta momentu hosek goxotzeko Gabonetako masei ikisiko dugu, nola jantzileik edun. Ta ingo hontan, inberrin beti plater ezberdinek eta gaztu ikeragarriki bat inberrin, dazkedun platerakin, intentauko duna da, oialde ezberdinen jarrike, goxotasun hori, nola era ezberdinetain nahi edun. Da, etxin da guztien gauzekin, pixkenaka lortze duen, Gabonetako mai poli bat teki. Mai bat jazteko dazkedeu oial ezberdinek. Batetik uko nuke, mantela. Nik ustat keixenok etxin dauke deuna. Eta, gero, hori jazteko, eta azkedeu aukera ezberdine jarraitzen, dala, kamino de meza ototxezakona erderaz, gero iko genuke individualak, bakoitzek bere tokixen mugatzei una pixket, eta gero iko juzko aitere zerbietak. Oin ikusiko duna da, kolore berdiek eta gorrixek ibita, pixik Gabonetako kolorik dila, nola ingo den, mai ezberdinek. Kasu honetan hasi gea, kombinaketa errez batekin, hau da, mantel lixo batekin. Mantel lixo honi ordie, emateko alako gabonikutxu bat, egin deuna da, kamino de meza hau, kamino de mezak bi erat daude jartzi, eta hor jartzie horizontalki, o bineka banatzen. Kasu honetan erdixen jarri deu, eta nola dauken txuri puntu hori, eke una da pixket, bizit puntu hori matxo, argi puntu hori matixo. Eta badazke Gabonetako adartxo eta bola gorri dun ozto batzuk, horrek oso gabonikutxo handixen matixo. Eta hemen bai ipini dudaz, individual batzuk, ratano, jute estiloko material batekin, ke azkenin olakoek udera negu ondo gatzeskigu, seguramente asko kotxuste etxien, eta Gabonetako kombinaketa batene ondo gera balkozin. Eta dauke deuna da, eskutraputan aukerie, kombinatziek eta errezena izango zan, mantelan, kombinaketa iguelakin, nahi bali maizeu pixket puzkatzie, sartu lehik deuna da, kontraste pixket, eskutrapo hauekin. Seguramente batzui hainbeste manteli pintzi eta zuten ez guztauko, kamino de meza hori
kentze deu, eta egin leike deuna da kasu hontan eskutrapuek pixket estanpau ezartu, ez? Emateko alako ikutxu bat berdietan jarri dugu, eta gabon ikutxu bat bauke hauek, baina izan leike estanpau loratu bat o ezberdinek. Eta ikuste baldin badeu, hola xosito gehatzakula, beste aukera bateko nukena izango litzakena da, individualetan sartziek kolore puntu bat. Adibidez, txuri auken du leike deu, eta jarri halko genuke kolore dun bat. Eta honek ja emango iso beste ikutxu bat. Baina gabonetan ez dauke zertan bildurrik euki berriken arriskatzea o gauzek eixo jartzea. Orduan, gabonetako danez hemen ipini deu maz ez maz da geixoa jungea. Orduan, raiatu ipini deu kasu hontan kamino de mesa. Eta raiak oso ondo kombinatze beti lorakin. Bildurre matiunaren raiak eta lorak kombinatzie beti ondo geratzea. Hala ere, pixket geixi irutza ustenantzako, egin leike deuna da zerbieta hauek, leheno ipini iteun, mantelan konjuntoa ipini eskutrapue, eta hola geratzezaku danan bat. Baina, askotan maesetan egixe da, gabonetako maxe ez daula egunero erabiltzen mai berdina ibiltzen. Incluso jendik eukitzetu tablakin eta zeakin maia handixek ipintzeko. Orduan, eukileiko dugu baita ere mantel berezsek gabonetako izena. Kasu hontan, estanpago oso gabonetako laukixe di, gabon itxure handixe hartzau. Orduan honek bai ez duela ber, ni kaminoz eta ezerrez. Honek azkeni jolastuko duguna gehiago, da individualan koloriek o zerbietan kolorikin. Baina, kasu hontan pixke kontrastatzeko, behorrek berde puntio bat nola baduken jarri jau individual berdiek, eta jolastu leike deu zerbietakin. Zerbieta jarri leike jau lixuek diskretillo bezala jun, hor nahi baldin badeu, ipini leike deu, estanpagoekin da ikuste zuten bezala, gaina argi puntu ezartute, niretzako bisitasun puntu bat ematixo. Eta berdi ezartu berrin, nahi baldin badeu, eixak gabonatan gorrixe oso gabon ikutxu dala bezala ez, eta gorrixe jarri leike xo, berdie, ja leheno kendu izan berde puntu hori sartzeko, o leheno esan dakue. Pisket, jolastu leike deu. Argi puntu sartu eta estampau batzuk sartuta. Eta azkenengo aukera bezala jarri deu mantel loratu hau. Mantel loratuk nahi asko gustatzen eskit eta gabonetan beti aukera egokisek izango je. Kasu hontan nola loratu dizen mantelak, individualak eta eskutrapuek eta zerbitak eta dana jarri diteuna da lixuen. Baina jarri leikiteu berdietan, o gorrizkatan. Azkenin gabon ikutxu hori ematen ze jarraitzeko. Eta esan da bezala, espero eta holku hau edanakin, danok gabonetako mai ehar batzuk eukitzie, eta goxotasun hortan danok gabonak ondo pasatzie, eta hurrena behar izan bengongo askokin, holku gexokin. Ezkerrik asko hurren arte! Hau, Maia, eta mila esker, egia san, hau, azukre bota, ura, martxan jarriet, ze garrantzitsua da mai txukun bat eukitzia, ez da? Gonbidatuak etorri o famili girune hon, da egun berezia izatia, ez da? Hombre, zenbate dakau, bai platerak eta gauza berezik, urtian behin erabiltzitugun bajila horiek horrizkinan dauela hauta hartzen, eta egun hauetan atea inbiardia bai. Eta gero jarrizu kamino meza hori oso ona, polita, gero gainean jarri ezunan, egia esan loratzeu maia, ez da? Horko osto eta pina buru eta hori, baina ni nahi oiko nitu nor kroketa langostinok eta olako kengo balitz, Bueno, bezarka da hondi bat, Amaia, eta aurrenare ikaste gongo beha. Hemen txeindetena da, ura, azukria, ur pixkatekin jarri, lurruntzen hasten danian hola, itiotena da, urrak bota bertara, eta urrak bertan daudenian, gio, makiltxo bat hartzen dut, hobeto da, bekaldia, xapala eukitzia, zeatik anola ondo harrapatzen hasten naiz bekaldek azukrek eta hori guztik ez erretzeko. Eta bestalde hemen indeuna da krema sartu mangatxotan, inbiardezuna da, behitu, bat moztuko izut adibidez? Behitu, aldeuna da, hola jarri. Normalen mosten hasten bagea, hobeto da txikila moztu, eta geha hunditzen jun. Zeatik handik, ja mosten badego txikilo jartzia zaila izatea. Alde hoin, lerro batzuk, baina alditu goine baitare, behitu, adibidez, lerro batzuk ingoitu. Azten dezu horrela, betu, truko hau, hemendikan bildu, indarrain berren, indar gehiagin berdala, iten dana hemen itxi, eta hemendikan nini indarra. Eta ordu niten dezuna da, adibidez, lerrotxo bat itezu horrela, eta naso betu, bestia itezu hola,
eta gero erdinan jartzezu beste kremana, bale? Ondo. Ingozuna da, lehendabiziko geruza batola, eta gero beste aldea bestea, o gero gainen dena puntuak, edo Ondo. zuzendari jare basea, eta orduan moldatuko, zea. Nahizun improvisatzen egon zea, ez da? Bai. Ba, hoi zure kontu. Bueno, kontatu ere bai, tabakaleran esan desuna, zer topatuko dugu bertan? Ba, han bideo-instalazio bat Bai. daukagu, eta bi pieza daude ikusgai. Ba, bakoitzak bi kanal ditu, eta, bueno, horrek esan nahi du bi pantalla daukala bakoitzak, ez? Nola bi pantalla, bi kanal hori? Ba, sartzen garenean espazioan daude bi pantalla handi, Bai. zintzilik, Bai. eta pantalla horietan ikusten dugu karpa horren barruan, ba, bueno, jende talde hori, ez? Ba, ariketa horiek egiten edo. Ariketak bertan iten zianak edo Hori da. orko, bale. Eta, bueno, ba, soinua ere inguruan eukiko dugu, orduan bada olako pieza oso inmersibo bat, ez? Zeinetan sartzen zaren espazioan eta nolabait ematen du karpa horretara sartzen zarela. Eta gero, ba, esaten nuen bezala, badaude baitare, ui, hau oso lodia geratu zait. Ba, igual, goxo galtu Eske, baten beren. hitz egitea eta aldi berean sukaldatzea ez da inertxa, badaude beste pieza bat, diela beste bi pantalla, baina dira telebistak, bueno, telebista zarrak esan dezagun, ez? Tuboko telebista horiek. Bai. Eta izan goet, hola? Bai, adibidez, baitu, Ez. nahazu hola jasegarri, Oso eta hobeto moldatuko zea. Vale. Telebista horietan ikusten ditugu aktoreak, ikastaro horiek egin dituzten aktoreak, ba, kamarara begira, kontatzen haien esperientzia zein izan den, ez? Eta, bueno, ba, hor jokoa da, ba, nolabait dena girotuta dagoela, 80. hamarkadako janzkera eta itxura daukate, eta pelikularen estetika ere, bueno, ba, hori da, ez? Gainera, 16 milimetrotan filmatua dago, hau da pelikula analogikoarekin egin genuen. Eta hor, oso benetakoa dira esaten dituzten gauzak, edo ematen du benetan sentitzen ari diren gauzak ari direla transmititzen kamera aurrean. Baina bestalde, ba, bueno, badaude aktoren paperean sartuta baita ere, ez? Osea, hor badago bizipenarekin oso lotutako esperientzia bat. Orduan, bueno, nik uste du zentzu horretan oso berezia dela, ez? Pixkat ikuslea sartzen dela halako prozesu oso berezi batean, zeinetan galdera sortzen diran, ze puntutaraino ote den hori errepresentazio ariketa bat, edo ze puntutaraino ote den bizipen bat benetakoa, eta, bueno, hori, gero badaude baita ere argazki batzuk, rodajean ateratakoak, eta komunitatean imprimatutako publikazio original batzuk. Hori. Eta noiz arte hon bihartzean, edo zu bertan egongo zeare bai, zuzaude jendia ire bai aurkezten, edo hua ikusgai dagoan, edo... Ikusgai dago urtarrilaren 6 arte. Osea, que oraindik hilabete baino pixka gutxiago, bai. Perfecto. Bai. Eta zuan egon zaude, laguntza jozu jendia egiten, edo... Egon izan naiz, bai. Baina €1 zaude, ez, beti ezin zegoen. Eskerrak, ze gainera orain pelikularekin, ba, bueno, tokatzen zait promo asko egitea, eta Nundi noa ebiliko zea, hemendik aurrea, gaur adibidez estreinua zinemetan, ez da? Bai, hori da. Eta? Ba, oaintxe, espero dut hemen inguruan Euskal Herrian egotea, baina tokatu zait egotea Granadan, Gijonen, Madrilen, pelikula aurkezten, bueno, ba, leku guztietatik pixkat. Bueno, hau, betu, jarri berditu nolazkoakin, baina, betu, bilon arten alde huin. Epela daude, Vale. Eta jartzen jungo gea horrela. Jarri, hola, ez, buelta guztin jarriko dugu horrela, eta gero, baita ere, erditikan, hola. A ber, jorratuko pixkat, ez da? Bai. Hortxe. Hobeto, mila esker. Bueno, eta, egongo zeaia ez dakit, hau bilabur etorri zian, luze bat, urrengo Bai. pelikula bat etorriko honen arira, edo beste zoz idazten naizea, edo zerrekin zabiltza? Ba, bai, badaukat beste proiektu bat ja buruan, baina egia esango nuke oso goiz dela kontatzeko. Uste du berriro 70. hamarkadara jongo naizela. Bai, Bai, beti jotzen dut garai horretara, ez dakit zergatik izango den. Baina,
Baina, bueno, oraindik ezin dut asko kontatu. Ez misteriosa izan nahi dutelako, baizik eta bakizu hasiera batean proiektuak pixka zaila da saltzea. Bai. Ez dakizu oso ondo Eta gaina Ze forma. eta daudenien hori ja lotuta, orduan kontatu berdia, bestela gero askotan Claro. zapustu iten diego, Bai, ezta? bai. Ondo, bueno, seguro ateako zaizula, ondo ateako dala, itin dituzun grinakin gauzak, hola ateatzen dira gauzak ondo. Gaur pastela indaun bezala. Bueno, lagunak, mil esker, horre oteatik, eta aro berria ikustea jun, ez galdu, goxatuko zu eta. Hor galderak ateako zaizkigu, zu gutituzu hor gauza batu txintxilik gure gauzak eta ateatzeko ere bai? Nik uste baietz, igual galderak baino gehiago gorputzean sensazio oso indartsuak eta hortik, bueno, elkarrizketa politak sortatzen dira egia esan. Ikain, eta eskerrik asko. Zuri. Agur.